Kaixo, az gaitezen aste ekonomiarekin. Ikusten dugunez, Euskal Ekonomiak azkundearekin itzi zuen 2023a. Eta urte horretan guztira, 1,8% hasi zen. Tasa horrek gure aurreikuspena 10 gainditzen du. Horri esker, Euskal Ekonomiaren osasun egoera egonkorra da. Inguruko beste lurralde batzuetan entzuten diren atzeraldi posibleen iragarpenetatik urrun. Eta urteko itxierarekin jarraituz, Euskadiko hotelek inoizko urterik onena izan zuten ostatu gauei dagokienez. 7 milioitik gora, turista gehiago iristen dira eta gero eta denbora gehiago geratzen dira. Hori da, azpimarratzekoa. Azkenik, etxe bizitzen gaineko hipotekak 17% baino gehiago jaitsi ziren azaroaren urte arteko tasan. Urteko metatuan jaitsiera antzekoa izan zen, ikus dezakegunez. Egiezinen merkatuak dardarka jarraitzen du, eta interes tasek ez dute laguntzen. Hurrengora arte.